Ba, beti bezala zarean zearen, gure lehengo atala berrien atala da, eta berrien atalan murgiltzeko, hemen daukagu Borja Arbosa, arratsaldeon. Arratsaldeon, Inigo. Ze moduz, astea? Ba, astea ondo, nahiko ondo, esan behar da, eta berri, bueno, pizkat mamitsuekin uste dut, baina berriro ere leku berdinetara bueltatu behar dugu gure burua begira da, eta guzti, ez? Bueno, a ver, depende. Gidoia aurrean daukazu, esaidazu zerekin hasiko garen, denbora heldu honetan horrela egiten den dugu zu esan, eta ni berriak emango dizkizut. Ba, hasiko barko gara berriro ere tximinoarekin. Tximinoarekin. Tximinoarekin, bai. Ba, deitu jozu oiuka, uste dut gaur kostatuko zaiola etortzea. Tximino! Tximinoak esan du. Ba bai, atal honetan Elon Musk azken astean egin duen gauzei buruz hitz egiten dugu, eta kontua labur bilduz, ez gara askoz gehiago murgilduko. Elon ja esan du Twitterren edozein gauza gerta daitekela edozein momentuan. Orduan, argi izan behar dugu, bera bere modeloa jarri duela Twitterren, eta aldaketak azkarrak eta ziurrenik ez oso ordenatuak izango dira, orduan ez oso antolatutak hemendik aurrera. Haien artean Twitter Blue bertan behera usteko erabakia hartu du egiaztapenen kaosa areagotu denetik. Badakigu Twitter Blue arpidetzeko aukera desaktibatu duela, bere ezaugarriren bat zen arpidetzearekin eskatu alzenuela egiaztapen verifikazio hori eta zure profilan agertzea txek urdin hori. Claro, txek urdin hori beste egiaztapen batzuen txek berdina zen, baina ez da guztiz berdina. Bata da ordainduz eta bestea da Twitter egiaztatu duela zure identitatea pertsona publiko bat zarelako. Eta guk geneukagun galdera justu puntu honetan pasaden programan zen, vale, ordaintzen duzu verifikatzeko, baina ondo verifikatuta zaude, hau da, zure akontu pertsona fisiko erreal bat zara, edo hau boten festa handi bat izango da, hau da, claro. Ordainduta gu jartzen dizugu tick blue hori eta jasun nahi duzuna edo ez. Ba, erantzuna oso azkar jakin dugu. Ikusi dugu, orain arte egiaztatuta zeuden profilak agertzen zirela txek horrekin eta beste txek bat jartzen zuena ofizial. Eta hori, azkenean, arazoak zorarazi ditu Twitter Blue 48 ordutan aktibatuta egon dena, ez da gehiago egon, 48 ordu izan dira, eta 48 ordu hoietan profil ugarik kasetari, esekutibo, enpresa ospetxo eta kiroradien itxura hartu dute, adibidez LeBron James bat esan zuen Los Angeles Lakersetik pasatzea eskatu zuela, edo Nintendo Marioren irudi bat argitaratu zuen keinu lizun bat eginez beste kasu askoren artean. Lili enpresa farmazia enpresak ere argitaratu, Lili kakutxen artean behaiek ez zirenak argitaratu zuten insulina doako izango zela momentu horretatik aurrera, eta grafika asko ikusi dira nola haien kotizazioa burtzan bera egin duela aste batean 105 esan behar da, 105 bakarrik izan dela. Egia da, duela aste bat, azken astean 110 baino gehiago irabazi zutela. Erlatibotasunean ez da hainbeste izan, baina egia da, erabiltzaileek konfundituta ginen hor ikusten ze gertatzen ari zen eta nola agertzen ziren profil
profil horiek. Bai, zuk esan duzun bezala, kontu batzuk beste kontu bat nik ikusi nuen, non George Bush esaten zuela Irak eragun Irakiek hiltzea nahi zuela edo ez dakizer. Claro, batzuk gainera... txiste bezala hartu aldituzu, jakinez noski hau ez dela kontu erreala, baina beste batzuk txiste bai baino ez posible daiteke zuk esan duzun bezala farmaseutikaren kasuan, hau da, hau April Fools edo Santos Inocentes hemen Espainian agertzen den batzutan publikatzen dutela berri bat guztio dakigula edo ez bat duzu gakin azkenean esaten dizute, baina kasu honetan ze gertatzen da berri hori tontakeri bat ez bada edo gezurra ez dirudi edo zuk ona bezala ontzat ematen duzu eta kontsekuentzia ekonomikoak horrelako ondorioak kasu honetan ez dira hainbeste izan. Egia da ere Twitterren kasu honetan ez dutela ezer esan ezaugarri hauek jartzerakoan, ez dakintzerako, gainera jakin dugu Twitter Blue bertan bera utzi dutela momentuz erabiltzaileko hartarazi zutelako, ez da ezer gehiago izan. Eta esandakoa, Twitterren hemendik aurrera ikusiko dugu nola ezaugarriak agertzen eta kentzen dira Elon Musken estiloan esango genuke. Eta ez dira berri onak Elon Muskentzako, gainera aste honetan ni pasada eskontatuko dut beste berri baten irakurri duela Teslako kotxe bat istripu oso larria izan duela aparkatzerakoan. Hau da, oso larria aparkatzerakoan. Bai, imagina esazu, aparkatzerakoan, ez daukazu labiadura handirik, noski kotxe aparkatzerakoan, imaginatu sistema, dirudienez, pinza joan zaio, ikusi du obstakulo bat, edo velozitate handia emoteko, hau da, pisalgaz, eta joan da, eta estampatu da parepta baten kontra. Ostra, eta gidariari ze gertatu zaio. Hilda, jo. En fin, berri ona bai izan da horrelako gauzak Twitterren gertatu direnak Mastodonentzat, ja azken ilan milioi bat erabiltzaile aktibo baino gehiago eskuratu dituzterako azkenean gauza hauen ondorioz. Konkretuki Eugen Rochok, kompainiaren presidenteak, aitortu du hilean milioi eta piko erabiltzaile dituztela, urriaren 26-tik 1124 zerbitzari berri ireki direla, dela pasada bat, sare sozial bat entzako, eta milioi erdi erabiltzaile batu direla. Gaur egun 6 milioi akontu baino gehiago daude Mastodonen, baina gila da, aktiboak, hau da, egunero sartzen direla eta gauzak egiten dituztenak, milioi bat gutxi gora bera izaten ari direla. Eta milioi hori oso komplikatua da eskuratzea, kasu honetan, Elon Muski esker, basikoki? Basikoki, jendea, deskubritu zuen Mastodon lehenengo Twitterreko berri txarrak entzun zirenean, eta Mastodon da pizka bat salvaguarda bezala jarri den sare sozial, mikrobloggingeko sare sozial bat, non jendea ikusi du alternatiba bat dagoela, eta gainera erosi ezin daiteken alternatiba bat, hau da, claro. Open source edo aske motatako plataforma, baita ere, esan behar da, pertsona asko saiatu dira Mastodonera pasatzen eta aurkitu dute lehenengo komplikazioak zen ez dauka Twitterreko funtzionamendu berdina. Ez da hain erraza astea. Hau da, zuk hasi bezain laster, registroa egiten duzun momentuan, zerbitzari bat aukeratu behar duzu, eta jende gehiena ez daki sekontxo den zerbitzari bat, edo zer esan nahi du zerbitzari bat aukeratu behar dutela, edo nola funtzionatzen duen sare sozial dezentralizatu bat, kasu honetan Mastodon dena.
Ordun, bi galdera. Lehena, jendea muro edo pantalla hori pasatuko du Mastodonera sartzeko, zeren agian pertsona askok pasatu die burmuinetik Mastodonera pasatzera, baina saiakera egiterakoan esan dute hemen geratuko naiz, ez da Twitterera bueltatu eta ja itxarongo dugu beste pizkatxo bat aber zer gertatzen den. Esango dizut, jendeak pazientzia oso gutxi daukala, literalki bi pausu gehiago direlako. Horregatik. Zuzartzen zara Mastodon.social elbidan ikusten duzu zerbitzari nagusiaren hasiera horria eta daukazu botoi bat jartzen duena akontua sortu. Mastodon.social zerbitzarian ezin dira kontu berriak sortu, baina esaten dizu beste zerbitzari bat bilatu eta horre beste horri batean jartzen dizute zerbitzarien zerrenda. Orduan, zerrenda honetan bilatzen duzu akontua sortu daukan edozein zerbitzaria, horri ematen diozu eta akontua sortu dezakezu Mastodonen zerbitzari konkretu batean, baina edozein zerbitzaritik beste edozein zerbitzari suposatzen da ikusi dezakezu. Zerbitza horiek interdependienteak dira edo bakoitza bere kabuz funtzionatzen du? Bakoitza bere kabuz funtzionatu mezu bat, baina konektatuta dago. Bidaltzen baduzu zure zerbitzarian beste zerbitzari batean dagoen jendea ikusi dezake? Bai, baina ez. Hau da, zu mezu bat argitaratzerakoan zure zerbitzarian argitaratzen da, baina beste zerbitzari batetik norbait jarraitzen badizu, Twitterren bezala, horrek ikusiko du zure mezua. Bai. Vale, ya está. O sea, kontua da azkenean emaila bezala gutxi gora bera, berabiltzaile ezberdinak zerbitzari ezberdinetan daudela, baina haien artean komunikatu daitekeela. Uh-huh. Bai, zerbitzariak berak eta bai erabiltzaileak zuzenean batzuk besteei jarraituz. Uh-huh. Ez dauka ezer ezberdina eta esango dizut, gainera erabiltzaileak bilatzeko berdina dela, erabiltzaile, osea, pertsona esaten dizu begira nire erabiltzailea da, adibidez, nire Inigo Sendino, abildua Mastodon.social. Ba, jartzen duzu hori bilatzailean, eta jartzen zaizu, eta jazta, eta ez dauka gehiago. Ordun, esan aldugu erabiltzaile berri bat pasa behar duen pauso zail bakarra da, zerbitzari bat erabakitzea, bai, hartzea, bai. Hartzea, bai. Eta ja, eta bai. Hortik aurrera berdina. Eta gainera gure kasuan, Euskadiren kasuan oso erraz daukagu. Mastodon.eu. Ya está. Mastodonen sartu nahi bazarete eta euskal komunitatean bazaudete, euskal zerbitzari bat dago. Mastodon.eu. Eta listo. Horrek nor kudeatzen du? Beste galdera bat, nor dauka hor nire datuak, zeren hemen baita ere dago galdera bat, horrek lege babesarekin nola maneiatzen da? Hau da, claro, zerbitzari bakoitzak bere lekuan esango genuke dagoen arauak bete behar ditu, eta bakoitza bere erabiltzaileen datuen koreak eta ditu. Hor dago gauza, da ni Twitterren erregistratzen banaiz, badakit neure datuak Twitterreko datu basera pasatuko dira, Twitter España kasu honetan daukala erregistro bat babesarako legearen agentzia Espainiarran, eta hor dagoen nire datuak, nire eskubideak egiteko legeak esaten duen bezala, ba, bidali aldua dudala mezu bat Twitter Espainiara, oso ondo. Kasu honetan, ni erregistratzen naiz sare sozial batean, eta nik hor jartzen ditudan datu guztiak, lehenik eta behin nire datu pertsonalak, hau da nire akontua, nik hor jarri aldudan edo zein irudi edo informazio, ez dakit zein informazio jarri aldudan, baina bueno, nire izen abizenak, nire bizilekua, nire, ez dakit, nire adina, horri guztia, eta gero, bidaltzen ditudan mezu bakoitza, hau da, ehun mezu dauzkat, hor, informazio hori nor dauka, non dago, nor kudeatzen du, eta nola nire eskubideak bai, lortu, kudeatzen dira. Hau da, noren esku dago hau?
Vale, ba, instantzia bakoitzen, zerbitzari bakoitzen, eta gainera erakutsi nahi dizut, posible bada erakutsi nahi dizut nola, nola funtzionatzen duen, zerbitzari bakoitzen, horren datuak dauzkazu, maidazu segundutxo bat ustu... Ez daukat prest. Bueno, bueno, baina ez erantzuteko, baina bueno, galdera interesgarri bat da. Kasua jarriko dizut. Mastodon.eusera joaterakoan, daukazu erregistratzeko eta saioazteko bi formulario. Eskuina jartzen dizu nortzuk sortu zuten bere momentuan zerbitzaria, bai? Zerbitzaria. Eta norden administratzailea, kasu honetan, Mastodon.eus bere administratzailea erabiltzailea dauka, baina horretaz aparte, bean, eskerreko partean daukazu, erabilera baldintzak eta pribautasun politika. Eta hori ikusi dezakezu, nork kudeatzen duen zerbitzaria, ze egiten den zure datuekin, eta kasu honetan, gainera, Euskadin egonda, gainera hostina Espainiako hostin bat da, dina hostin, Espainiako legeak bete behar dituzte, orduan, hor, Espainiako legearekin bete behar diren informazio guztia ikusiko duzu. Listo? Oso ondo. Fácil, listo, sencillo para toda la familia. Bueno, ba, ikusi, ikusiko dugu horrengo programetan ze berri gehiago ekartzen dugu Tito Elon edo beren jarraitzaileak edo sare sozial hau olatu horren pikoa lortu duen edo bakarrik hasieran dago eta milioi honetatik gero beste milioi bat eta beste milioi bat eta beste milioi bat etortzen dira. Borja, esan behar dizut ni nahiko nekatuta nagoela Elon Musk-i buruz, esan behar dizut. Eta ni ere, baina ze beste berri daukagu, a ber, esango dizut, urrengo berria, zein da? Bai, musika eta gero esango dizut zein den urrengo berria. Bueno, barkatu, ez edazu zuk zein den urrengo berria. Ze gehiago hori buruzitzein nahi duzu, gidoia daukazu aurrean ez edazu. Ni daukat hemendik adibidez alerta sistemak, daukat hemen Big Conference, daukat Meta, Meta kaleratze gehiago egingo duela, daukat ze gehiago kripto txamponak eta movida hauek, ze nahi duzu? Meta. Meta, vale, va, meta usted aquí el dinero para los pobres trabajadores que se van, ¿vale? Meta compañía, Facebook, WhatsApp, Instagram, eta Instagrameko, amai camilla, languille, calera tuco, ditu, Mark Zuckerberg, buruduen compañía, amasorti urtean, egines duen, kaleratze handia egingo du, zehaztu du gainera 2023ko lehen iruilekoan ez duela kontratazio berririk egingo. Langabe geratuko direnek mezu elektronikoa jasoko dute euren kaleratzearen nondik norakoekin, Twitterren bezala, bueno, Twitterren bezala, vale? Zuckerberg itxetan pandemiaren eraginez merkataritza elektronikoak gora egin zuen nabarmen eta horrekin baita bere diru sarrerak izugarri, baina claro, kontua izan da publizitatea atzera joan dela eta pizkat geroago diru sarrerak bera espero zuen mailarik desente bera daudela. Horrekin, ba, bueno, berak publikoki esan du, bere errua dela, kudeak eta errua dela, baina azkenean, 113 hori kalean bukatuko dute, lanik gabe, orduan, ba, bueno, bai, berra errua da, baina bera ez du ordaindu. Gazteleraz esaten den bezala, gora etorri zen momentu pandemiko horretan, diru sarrera handi, eta esan zuen, ba, inbertsio handiak egingo ditugu, hori da. Eta inbertsio horiek ez dute frutu handirik eman. Konkretuki, zito, zoritxarrez ez da nik espero bezala atera, oker nengoen, eta nire egiten dut erantzukizuna. Fin de la cita. Bueno, bai. Zurea egin erantzukizuna, baina 11.000 pertsona horiek ordainduko dute ondorioak. Bueno. Claro, ikusi behar dugu, 11.000 pertsona, 113 bada Facebook, bueno, Meta, gaur egun, 100.000 pizka baino gutxiago, baina bai. 100.000 pertsona dauzka, bai. Dauzka, lan egiten bere enpresetan. Bai. Tela, eh? Bai, bai. Hori jende asko da, eta gainera hain ondo ez doan negozio batean. Facebook berak adoalako, Instagram mantentzen da, WhatsApp mantentzen Instagram da, Instagram eta WhatsApp mantentzen dira, Oculus
pizkat berakadoa ere, ez bereziki errealitate virtuala bera. Metaversoren apostu hori. Claro, metaversoren apostura, apostua. No, baina eske gainera, errealitate virtualaren sektorean, haiek ez dira kokatu aktore nagusiki bezala. Bueno, izan behar dut, bai, kokatu dira aktore nagusiki bezala, baino gero eta gutxiago. Hau da, beste proiektu batzuk eta beste hardware asko aurkezten ari da, haiek egiten dutena, baino askoz interesgarriagoa. Orduan, horrekin baita ere merkatu kuota galdu dute. Ba, bueno. Hori ere realitatea da. Bai. Metarentzat, ez? Baina ez dira bakarrak, hainbat konpainia teknologikoa atzea pauso importante bat eman dute. Amazon, beste konpainia bat izan dena kaleratzeak hor argitaratu dituena, eta baita ere jakin dugu eta kontatu dugu azken programetan nola streaming zerbitzuak, nola Netflix, nola Disney Plus, nola HBO eta besteak beste beren suskripzio motak aldatuko dituzte, iragarkiak hasiko dira sartzen. Berri kurioso bat ikusi dut, ez dakit Madrilen edo non, jarri dutela A3 Mediakoek pankarta oso handi bat, esan ez, orain ja dakizu zer den telebista konpainia bat izatea, iragarkiak sartu behar dituzue. Jartzen zuen iragarkiak orain deskubritzen ari dutenen guztientzat ongi etorri telebistara. horrela da. Realitate triste, baina realitatea. Bai, baina bueno, baita ere kasu askotan eta bueno, beste kasu gehiago dauzkagu hemendik komentatzeko, ia ez dituguna komentatuko, kasu askotan enpresa batzuk oso azkar handitzen dira, batez ere inbertsoren diruarekin, baina horrek ez du esan nahi diru sarrera realak dituzten. Orduan, horrekin, inbertsoren dirua bukatzen denean eta inbertsore gehiago ez daudenean, hor sortzen da. Egia da, horrela da, bustinezko oinak dauzkaten erraldoiak bihurtzen dira eta mugitu behar diren momentuetan ez dira kapaz. Claro, hori da gakoa. Orduan, claro, azkenean, hau krisialdi, pizkat politiko jarriko naiz, baina krisialdi hau, ordaintzen dutenak beti langileak dira. Baina hori, beti lehenengoak ordaindu behar dituztenak, baina zer remedio. Hau da, zu enpresa bat duzun momentuan, nondik jeitziko dituzu gastuak? En fin. Bueno, Borja, esan behar dizut gauzatxo bat. Azken aste honetan, bi ekitaldi ospatu dira, nahiko, bueno, nagusiak izan direla, LibreCon eta Big Conference, eta ez dakit, oioi buruz hitz egitea nahi duzu, edo ze egiten dugu. Bueno, berri interesgarririk egonda hor, bai, uste dut Big Conference adibidez izan dugula berri, bueno, kuriosoa, bai. PlayStation gutxienez fan asko dauzkatelako hemen. Bai, horrela da, gainera, bueno, ekitaldi berria egin dute Fan and Serious utzi zuen kutsua erabiliz eta bueno, konferentzia bezala orientatu dute kasu honetan, baina baita ere sariak eman dituzte, Titanium sari hoiek, eta haien artean Shuhei Yoshidak PlayStationeko funtsezko pertsonak Big Conferencen ohorezko saria jaso du. Konkretuki azaroaren 18an antolatzaileek nabarmendu dutenez, PlayStation marka eraikitzen lagundu zuen industriaren ikono bat izan zen, bueno, eta bada, bizide jarritzen duerako, Sonyren mai gaineko lehen kontsola diseinatzeaz arduratu zen taldearekin batera 1983an. Yoshida beti izan da PlayStationen funtsezko figura bat, 2000-garren urtetik presidente orde gisa jardun du eta geroago senior presidente orde izan zen 2007an, eta geroago Sony Worldwide Studiosen arduradun nagusi bihurtu zen 2008 eta 2019 bitartean. Gaur egun Yoshidak estudio independienteekin lan egiteko aleginak egiten ditu PlayStationeko joko indien
ekimenari buruzko aholkulak eta laguntza emateko. Beraz, saridunen artean nabarmenunen bat zuei josi da izan da. Zu eta biok hasi ginenen kontsola batzuekin, adibidez PlayStation 2 famatuarekin. Gehien saldu duen Espainian batez ere ez dagoela inor ez duela PlayStation bat izan. Izan da saldunen gehien saldu duten artean Wii-rekin batera, zalantzarik gabe. Eta bueno, azkenean saria baita ere edo errekomendazioa hori posible egin duen pertsona batentzak eman beharrarako ere. Eta hau guztia kontatuta, titulol, ezta? Bai. Titulol. Titulol. Eta orain buelta ematen diogu berrien atal honi, Borja bilatu duelako berri bat, ez dit esan zein berri den, baina suposatzen da nire sorpresa bilatzen duen berria izango dela. Beraz, Borja, aurrera titulorekin. Ba, titulol kasu honetan enpresa zu guste duzu jakingo duzula zein den, KFC, Kentucky Fried Chicken dauka protagonista. Kentucky Fried Chicken promozio oso ona edo ez hainbeste atera zuen Alemanian pasaden astean, oso festibitate polemikoa konmemorazioa egiteko. Zu dakizu zein den La Noche de los Cristales Rotos? Alemanian. Alemanian? Bai. Egia esan da. Historia estudiatu beharko zenuke, Iñigo. Bai, ziurrenik, ze izan zen? Ba, histori horretan, nazi gobernuak hasi zen momentuan, gertatu zen, 1928 garren urtean, eta 80 pertsona baino gehiago, batez ere judio diren pertsonak, hildakoak geratu ziren, naziak beren eskaparateak arriska apurtu zituenetan. Ostras... horrelako... Hau titulorerako ez da oso polita, eh? Eta hori, konmemoratzeko KFC promozio bat atera zuen. Markatu, hori gogoratu du enpresa batek Alemanian. Bai. Ostras. Bai. Ja, hori oso larria da. Bere erabiltzaileei newsletter baten bidez promozio bat egin zien. Ven a celebrar con nosotros. Bueno. Ai ama. Community manager eta promozio eta marketing taldea noski kaleratu da. Baino honek se erlazioa du, por cierto, teknologiarekin, ez dute ulertzen. Newsletter baten bidez promozioa egin zutela. Bueno, konkretuki aplikazioaren notifikazio baten bitartez. A ber, KFC, mesedez. Egun bat gogoratzea ez du esan nahi automatikoki promozio bat jarri behar dela egun horretarako, vale? Kasu batzutan ez da behar eta ez da gomendagarri. Beraik izan du noski atera dira esan akats bat izan dela eta konfunditu zuten ez dakit hilaria oparda bai oso ondo bale ba bueno onaino titular eta onaino ere berrien atala Borja eskerrik asko gurekin aktualitatea komentatzeagatik eskerrik asko Iñigo eta entzule guztioi hurrengo programara arte.